Gaurkoan, beida zer ekarri diguten, Ondarrutik, presko. Berdela, zoragarri, eta guko nahize botako jau, ozpine, baina ozpinekin eskabetxe bat egingo dugu, eta barazkiz jantziko dugu dana. Geatu ikusten, ezkaratzia. Kaixo denoi eta ongi etorri ezkaratzian saio berri batera. Gaurkoan, ezkaratzira etorri zaigu, Aitziber Gauna. Kaixo Aitziber? Kaixo. Bueno, kontatu Aitziber, lehenik eta behin, zu marinela etzea? Ez. Baina ia. Bueno, pizkat. Zer daukazuzuk esku artean egunero? Arrai freskua. Arrai freskua! Aitziber, zuk eta amak ere daukazute bion artean bi erraindegi. Hori da. Nun, nola? Amak dauka Bergaran eta niraka tatea balan. Eta bueno, nora joan bergia errain hori erostera? Nola daukate izena? Amana da Itxaseder eta txabatakua da Areder. Itxaseder eta Areder. Eta gaur, hoien tartean, gu bajurako arrai preskue. Hori da. Bueno guazen abertza prestatzen dugu. Bueno, gaurkoan, bajurako arraia, zer erabaki dugu? Antxoik ez duela ekarri behar. Antxoa, nahiko, aspertuta zarezu antxoakin. Hoi da. Eta ze ekarri dugu? Berdela, preskue. Eta ze ingo dugu berdelakin? Eskabetxe bat prestatu behar dugu. Zuk eskabetxea gutxi. Eta zuek ere oso gutxi. Baino, eskabetxean arraia prestatzea, badauzka bere bentaiak, adibidez. Etxeak ez du arrainu saien gartzen. Ozpine usaila hartuko izan. Eta guk goxo-goxoa prestatuko dugu, udaberri sasoirako zuek gustora ibiltzeko honekin. Berdela, hemen erabiliko ditugu, gustokoak dien espezie batzuk, adibidez erramua, oreganoa, ezkaia, piperbeltza, ura, sagarrozpina, oliba olioa eta gustoko barazki batzuk. Bai? Hola utziko dugu. Eta nik hau eskaratzean zatozenei beti galdete izu, sukaldau bai eta harrikua itezuzuk etxen? Noski, eskerrak. Eskerrak pertsona normala zean zure. Bueno guazen sukaldera, eskatzia sartu beharko duta. Venga! Bueno, Aitziber, kontatu dio jendeai, bajurako arraiei buruz izen bar deula. Zuek nora juten txatea arraian bila? Bueno, gu ibiltzen gara Ondarrun, Bai? eta Getaixa Pasaiatik. Super urruti juten txatea. Precisamente honek dia Getaixakoak. Ondo, geharrak. Bajura normalean itzen dugu Getaixan. Bai? Alturakoak arraia, legat eta hola nazten dugu Ondarrun. Eta bueno, horri biltzen gara. Horri biltzen zate, ze karo, zuek ikus entzule guzti hauek askok ez dute jakingo zer dan, alturakoa eta bajurako arraia ere ez? Bueno, alturakoa nun harrapatzen da gutxi gora bera? Alturakoa arraina da, más o menos Arkatxon inguruan paraleloki gurera. Hortik gora. Hortik gora, Bai. Eta bajurako arraia da, mendi gertu da zen arraia. Ordu bat, ordu beteko, egurrezkoa. Gasolina gutxigo. Hori da. Gutxigo, ze karo, denak ez? Arraian prezioa. Bueno, arraian prezioa da, ze urrutira junbarra dagoen, eta zenbat behar dan hori mantentzeko eta ekartzeko. Hemen badago arraia, baina gutxigo dago. Gutxigo dago eta ezberdina da. Adibidez, legatza. Mundu guztiak eskatzen dizu legatza. Bai da. Eta legatza hemen badao? Gutxi. Oso gutxi. Eta izokina da ona omega iru izokina. Eta nun dago? Nun dago izokina? Urruti. Bai, eta bueno, baita ere horreto kontauko ze... Bai. Ez dugu kontauko. Baina badaukagu adibidez berdela, eta antxoa, eta sardinak. Baitxa. Zoragarri. Eta gu, berdelak herri dugu gaur, ze berdelarekin gauza asko ez dakizkiu egiten. Neri da omega irudun arraietako gehien gustatzen zaitenetako bat, edo zein eratara jan leiteke, marmitakoa.
Edarra. Berdela marmitakoa, Albondigak. impresionantea. Albondigak, plantxan, frigituta, hola zatitan. Bueno, gaur egingo dugu errezeta pixkat, hola, pitxi, bai? Baino, goxua. Orduan, erakutsi guzu pixka bat nola manipulatzen den berdel bat. Bai? Vale. Venga, kontatu. Bueno, nik saiatuko naiz behiratzen oin, aberdaskan webak. Ai, ze goxuak. Bai, bueno. Eskatzen dizkizute? Ez. Eta, bueno, esango ikusiko ber. Ikusiko ber, Bai. ze topatzen dugun. Sorpresak egoten dira, erraian barrutan. Bai. Eta izu inoz tokau, txipiroia garbitzen hasita barruan eukitzea milioi gauza. Milioi gauza. Hori da. Nik topatu ditut kangrejo txikiak, sardinak, sabiroiak eukitzen dituzte, baina tapoiak ere bai topatu ditut. Tapoia. Bai, plastikozkoak. Bueno. Bai, eta horrelako gauzak. Baina, bueno, bakizu. Eta biletiak? Ez, bileteak zuk bai! Ez da egia. Bueno, imaginau, txipiroia garbitzen hasten zehala eta biletia topatzezula. Hoi, ona izango zen. Zure arraindegia joan barra da, bolako txipiroia handako? Bueno. Venga, eman. A ber. Hemen ikusten dugu daukola A ber, guazen tripak. ikustea. Bai, hori da, zuk esan. Bai, behi da. Bai, ez dauka Hemen, gautzek, baina bueno, horrelako... tripakin, hola, pixkat nazkarrian Bai. txentzeatenak ikusi, tripak super garbi ateratzen diala. Precisamente berdela izango da arraietako garbinetako bat, Bai, ez? bai. Manipulatzeko eta hor ze topatzen dugu. Hor daude. Hemene, hortxe, oso gutxi dauzka, Bai. Ba, batzutan, Bai. errututa Bai, daude, bai. eta beste batzutan ez, Bai. ezta? Bai. Eta bueno, ba, hemen ez zaigu tokatu guk erakutsi nahi genizuen hainbesteko Arrautzatxo, arrautzatxoak. Baina hemen badauzka itziberre batzuk, ez? Igual, hemen batzuk ikusten dira. Oso goiz da ala ere, ez? Igual oraindik Ez, badake. Bai, dena ez dakitek, ez? Pentsa. badake. Ba, bueno, ba, hauek pixkat perezosak egon die, sobrare. Hoi izangoa. Bueno, eta guain zeiten diegu, ikusten zuen? Baina ez ebez, oin buruak enduko txau. Bai, eta xerra Bi ingozu. xerra ingo txau. Venga, fenomeno. Eta aldaunu azur guztien kendu. Importantia. Marinatua zelan egin behar dugun. Hori da. Ezurrik gabe nahi dugu. Eta zuk hau egiten duzun bitarten, nahi bezu hemen Bai. jarriko izut, eta hor lan egingo duzu? Bai. Nik kontatuko dizuet pixka bat, gure errezetarako zer nolako formatua behar dugu. Zu, arraindegiko arduraduna zea, eta zuei adibidez, arraina ia dena prestatua eskatuko dizuet. Hori da. Vale. Xerratuta, ezur gabe, azal gabe, ezta? Bai. Ze pena, porque azalak dauka zapore guztia. Eta gainera honek ez da kaskatarik. Ez dauka eskatarik, eske berdela da, hain zora herri, ez? Da politia eta da goxoa. Bai, eta merkea ze kolore gainera. batzu dauzko. Hori da, ikusten? Bueno, ba, guk eskatu dioguna, aitzi berri da, gure berdela, ja, xerratu, erdiko ezurra kentzea, eta egin duguna da izoztu. Zergatik? Aitziber. Ba, gordina jan behar dugulako. Bueno, guk gordina ez dugu jango, gozin behar dugulako, Bai, eta anisakisak baino anisakisaren kontu honekatik. Bai, hori da. Eta anisakisarekin bai, kontatu nahi genizuen, ba, bueno, badala gauza bat gaur egun presente dagona, lehen garai baten akaso etzegon horren beste, Bueno, ezta? ez pentsa. Ba, zegon, ez hainbeste bueno, betikoa ez, praktikak eta diela kasu, baino elikagai guztiak edukitzen dituzte bai bakteriak, onddoak edo parasitoak. Eta anisakisaren kasua parasito bat da. Orduan, parasito horiek nola tratatu, edo bakteria horiek nola tratatu, oso garrantzitsua da jakitea guk etxean lasai kontsumitu dezagun. Hau da, ez dago inungo arazorik, arrai bat gordinik jan behar balin badezute, 48 orduz, izoztuta, ba, 18 gradu azpitik, 24 azpitik hobeto, bai? 18 gradu azpitik balin bada, denbora gehiago eman bartzaio. Adibidez, 5 egun, bai? Baina zuen izozkailuak potentzia nahikoa balin badauka eta -24 gradutik bera jesten balin bada, 2 egunekin nahikoa da. Ondoren, arrain hori desizozten da hozkailuan, eta arrain hori kontsumitu daiteke gordinik. Ez da gure kasua, ze guk gaur prestatu egingo dugu, bai? Baina ikusiko dezute zein erresa dan prestaketa hau. Bida bihotza.
Eske Aitziberrek erakutsi aldezake denetik hemen. Gero hemen Aitziber hauek danak ze? Hori, ingo fumete dar bat, marbitakoan egin zan ezkero. Adibidez. Edo arrain zopa baita ere jakin, gaur egun ja, egiten diela bi arrain zopa mota. Urdinakin bai. Bat urdinakin eta bestea txuriakin. Neri urdinakin ikera garrapila gustatzen zait. Eta gainera, nutrizionalki, gantz omega 3 horiek dauzka eta kolesterola jesten dute. Orduan, dena bentaia. Dana bantaiak. Bueno, arraina... Eta sobratzen den fumeta landariei bota. Ez da egia. Serian? Kriston lorak. Karo, ez tezu ondo entzun. Sobratzen zaizun fumeta landarei bota. Claro, ezurrak dauka karo, bai, kaltzio aukiko du. Landarentzako. Nik hori egiten dut, arrautza gozin ura eta olako gauzakin. Honekin be bai. Mira, beste trukotxo bat. Bueno, hau, garbituko dugu eta hasiko gea, gure eskabetxe errezeta, tita baten prestatzen. Bueno, Aitziber, guain errezeta prestatzen hasiko gea, tita ingo deu, ikusiko zuen seitxun egiten den errezeta bat dela, eta zuk mesedez moztu jazu barazkik, bai? Esan dugu pixkat gustoko barazkiak erabiliko ditugula hemen, guk aukeratu ditugu, orain garaikoak diena zenarioak, orain hasi dira tomate txerri batzuk topatu ditugu, hor. Eta baita ere kalabazina erabiliko dugu. Orduan, hau makiltxotan, hau erditikan, eta ni bitartean, azenarioa zuritzen jungo, naiz, bai? Bueno, kontatu dugu pixkat zein dan bajura eta alturako arraian asuntoa. Zuek arraindegian noiztikan zaudete? Kontatu guzu pixka bat. Bueno, mamaz izan, bastakit guztiak esaten. Bueno. Eta ibiltzezan karro bateaz saltzen arraina, inguruko baserrexetatik, inguruko errexetatik. Karrua, astoz tirauta, azaldiz tirauta? Berak tirauta. Berak tirauta? Bai. Eta gero gu lan asko iten dut. Imaginau. Eta gero, hartu zauen eraitxak, anaiak. Nola zauken izena zura amonak? Amona zaukan izena Primitiva. Primitiva, eskerrik asko. Porque hoizien lanak, Hoizien lanak hartu eta alde batetik beste ibilia arraia saltzen, goizeko ez dakit zordutan, karo? Trenian bidalte zotzen arraia, ondarrutik, anai basakan armadoria. Ikusi? Eta aretxe bialtze zotan, haren nahi zaban saldu hemen. Bale, Esan leik esan lehatza, antxoak. Tokatzen zana eta... Txitxarrua, bai. Hori da, bai. Eta esebez, eta gero azteza saltzen hemen, jutezan antzuolara, eta bertan ezaben esebez saltzen, jutezan arzatera eta ezaben esebez saltzen, baina gero jutezan ara maixora eta dana saltezaban. Bai, Ara! Eta ara maixora jo limpiazan, Bai, eske lekutan dago, Imagina, azkenen, bueno, zu adibidez, karo, Aramaio, Araban dago. Eske jazta ez da Gipuzku, Zu nungoa zea? Ni berez Bergarakoa naiz. Bergarakoa zea. Karo, eske ni hemen orain galdu iten naiz, bakizu, ni goierterra izan da. Eta Bergarakoa izan da, karo, Amona nungoa zen duen? Amona bere esan, etorri zian, Abilatik etorri zian. Ikusi. Trenbidea itera. Bai. Eta, nahi batek hartu zuen barko batzuk, ez dakiz zer, eta, ipinizitzun danok martxan zian, ez dakiz zen batan nahi arreba. Bai. 12 edo, ez dakiz zen. Eta danak martxan, hori da. Danak martxan. Hori da. Eta gero ez ebez, gero nera etxa eskondu zanean, nera amaz hartu zaban, engainatu edo esaten du bera. Engainatu ite, zuramako izatu, ez da engainatu ite, bai, hori asko egertatzen zaie. Engainatu ite eta orduan betiako lanen, eta hortxe betiako, bai. Eta gero gu aukera duen atxabaltan hartzea arrainde gisa, eta antxe, gustora. Polita da, azkenean. Bai, da politxa. Familiak sortutako negozio bat mantentzea, zabaltzea. Dauka bere gauzak, goizeko orduak, egualdizak, badibidez atzo ondarrune hon gintzen goiz atzaldeko, eguerdiko 12etatik eta iturri ginen 10etan, eta orduak. Karo, zezuek, hauntza juten zeatenean, enkantea dago? Ez, guk elegitzen du hori da. Adibidez jura bai da enkantea, bai?
baina alturakua ukatzen dugu nahi dugun arraina. Vale. Eta orduan, pues, adibidez, atzo, alturakoak ekarri zuten, batek 3.000 kilo, 3.000 kaja berdela. Guai. Eta, bueno, egon gintzen, desesperauta. Bai, zergatik? Hotza, bale. Eta egon. Orduan, Eta, karo, hor egon. Egon, izketan. Zai, bai, tratuan. Ez, gure artean beste arraindegi batzuetako hitz egiten. Bale. Ez gare tratuan, gare zain. Bale. Goienak etorri zian gurekin reportaje bat egiten Ondarrura, eta ikusten da zer lan palesa, tortzen da. Jolin, ikusi goienako. Da mundu bat, bai. Hori da, erreportaje hori, mesedez, porque da oso mundu interesgarria, oso urruti gelditzen zaiguna, eta gezurra ematen du, porque kostak hortxe dauzkagu, arraia gure etxeetan zorionez, ia egunero jan dezakegu, baina batzuetan ez da gertuko mundu bat, ez da? Zenba jendek ez duen ezagutzen bajurakoa, alturakoa edo, edo enkante bat, zer da, ez da? Porque, karo, enkantean, eta, karo, berdela 3.000 kaja, kaja bakoitzak 5 kilo ukiko ditu. Ez, gehiago. Gehiago? Berdel guzti hori, orain harrapatzen da, zergatik harrapatzen da orain? Bueno, oin kupua gehiago emandotzelako, eta, pues, demanda bat dagolako. Eta antxoa jaten dulako? Hori da. Claro, eske nik hau, ni ez nintzen erori hortan, eta Itziberre kontatu ziten esanun. Akabo, claro! Zergatik harrapatzen da horren beste berdel? Antxoa jaten dulako, eta zeinek nahi du antxoa? Guk nahi dugu jan antxoa. Nola eragiten diogun baita ekosistemari, Guk erosten dugunarekin. Lo que pasa es que antxoa bai izutitzen da, Osa, berdela egoten da goiko kapan. Bai? Eta antxoa baja huitzen da bera orduan, eskuta huitzen da hor egoten da. Ikasi behar hor, susistitzen, ze gauzak, Eta hori dena, pairatzen do, arraindegia daukan pertsona batek, egualdia, gasolinan prezioa, arraian jokaera, zema gauza, Bai. Holaxe da, bai. Disfrutatzen duzu arraindegian? Arraindegian? Bai. Batzutan bai. Batzutan bai, bestatzutan. Oso pixuak gea, hori ere esaten dizuet. Normalian, jatorra da jendia, Bai, jendia jatorra. Baina, Neri behin gertatu zitzaidan junintzan arraindegira, eta antzeuden senyora pilo bat, eta danak legatza, eta derrepente batek, bestean kontu. Eske, zuk ustezu posible dala, hemen zaion barritzatea eta lehatzatea, eta esan nion. Eta zuk ustezu posible dala daukezun, arrain sorta guztik intzuek legatza bakarri jatea. Bai, erregina. Buelta mantzan, eta ez ziten gehiago itzen, karo, senyorak, porque pixkat evidentzia jarri du, bakizu. Baina eske... Erregina da. Bueno, erregina da, baina pixkazozua da. Eza pixkazozua legatza? Bai, antzueleko legatza, eharra, plantxan, brasan, baina... Bokaillo baten. Bokaillo baten ni zerbitzari izan naiz, urte asko. Ni, kontoko izu, Larraizko jatetxe baten igandero, legatza rebozauan bokaillo jartzen nion baten. Brutal. Eta 500 pezako propina ematen ziten. Maravillosoa zan hori. Bai, brutal. Legatza ona, Pentsa edozein gauza zanik, legatza hori. Txeko maionesa, hor jarri, Hipergorri batekin. Nahi berdea gehiago guztan, legatzakin, Guia martxan gaude. Errezetak 10 minutu. Aukeratutako barazkik oliotan jartzen dira, bai? Hori da. Eta hemen, erragosiko ditugu barazkitxoak, ikusten? Holaxe. Bueltatxo bat emango diogu, eta gainetik jarriko dizkiogu baita ere, aukeratutako aromatizanteak, bai? Pasatu jazu horko platera hor daukagun hori. Hori da. Adibidez, niri asko gustatzen zait, eta beharrezkoa iruditzen zait, piper beltza botatzea, bai? Gero hau dana ez dugu jan behar, honek bakarrik aromatizatu diteulako, bai? Eta erramu ostotxo bat bota bar diot nik, gehiagire ez gustatzen, gustatzen baina gehiagire ez. Ezkai pikin bat, tomillo, bai? Eta oreganoa, beste pixkatxo bat, bai? Hemen gustora.
Zer gehiago bota dezakegu eskabetxe baten? Limoian azala, naranja azalak baita ere, oso ondo dijoazkio, bai? Eta baita ere bota dezakegu, adibidez, berakatz hortz batzuk baita ere. Nik gaur ez dizkiot botako ze gero onduan egin dezakezude sofrito bat, nahi izan ez gero, bai? Edo alioli batekin jarri. Edo ensalada hortan atondu. Orduan, momentuz guk holaxe jarriko dugu. Eta hemen erregoziko ditugu zu bisitan. Nahikoa, eske bestelak gehitxo izango ja. Mozpizkiazu mesedez tomatetxoa. Guk platera hau, ohituraz, eskabetxeak hemen Euskal Herrian ez daukate halako oihartzuna hotza egiten dulako. Eta bere garaian, eta orain galdetu nahi nizun, guk freskera genduzken, ze zure amonak nola eramaten zona arrain hori karro batean? Izotzarekin? Tal cual. Tal cual. Arrainak dauka bizi iraupen nahiko eskasa. Uretatik ateratzen da momentuan, ura beti dago hotzago, eta guk temperatura ambientean jartzen dugunean, dauzkan bakteria horiek juten dira proliferatzen oso azkar. Orduan, hori imaginatu hemen hotza egiten dula, baina beste leku batzutan, Naparro baten, Herriberan, temperatura egotzen dela segituan, eskabetxeak ziren era oso erraza, barazki eta lagunduta, ozpinarekin mantenu gai hauek mantentzeko, bai? Haragia, arraia, bai? Orduan, guk hemen egingo duguna da, hau ondo sofrituola, eta hau prest daukagunean, ozpina pasatu jazu, mesedez. Egingo duguna da, ozpin eta ura kantitateak neurtu. Nik ez dut egin behar, porque proban naiz, eta orduan dena ahojo egiten dut. Baina hemen ozpina desiente botako dugu, ze ozpinak egiten duna da, pH-a jetxi, azidifikatu. Eta horrek egiten duna da bakterioak garatu ez daitezen, sortu hemen kondizio egokia. Eta ozpin kantitatearen doble ur jarriko diogu. Hemen gustoko balin badezute, baita ere jarri daiteke ardo txuria, adibidez. Guk nahiko simplea egin behar dugu, bai? Eta hau ja behin badaukagula eta tomateak botako izkiogu baita ere, egosten hasten denean, pasa tomatetxoak, hori da. Tomateak ere lagunduko dio azidotasun hori pixka bat maila igotzen, eta egosten hasten denean, arraia jarriko dugu, eta 5 minututan prest daukagu hau. Oseak, eman behar diogu denbora pixkat, honek indarra hartzezak. Bueno, haitzi, hau, borborka daukau, gatz pikin bota behar diot, zelen aztu egin olakoa geha. Sukaldariak, baina egia da, destapatzen dezunean ja, usaintzen dela, eta gatza faltazitzaio. Eta guain mesedez sartuko ituzu xerrak, azalak goraka, hori da. Eta egingo duguna da, barruraino sartu, bai? Hori da, oso ondo. Hemen temperatura ere hilo egingo dio. Holaxe. Eta estalita 5 minutuz edukiko dugu. Eta ondoren, gure berdela eskabetxian jateko prest egongo da. Tapatuko dugu? Bai, ezta? A ber, 5 minutu. Aitzi, ze muzko usai dauke? Kriston pintaka. Kriston pinta, haiet? A ber, lehenengo inbar deuna da, hau jakin, zuek ontzi baten gordetzen balin bezu, taper baten, kristalezko ontzi baten zuzenen, utzi ozten pixkat, eta ozkaiun sartuta, astebete iraungo dizuela. Porque ozpinetan, egositan nola dagon, ez dauka inungo zeik. Ez dizu iraun behar astebete, porque oso goxua dau. Orduan, pasa letxuga platertxoa. Ideiak adibidez, eskabetxe hau aprobetxatzeko. Guk egin genezakena da, hau, horrelaxe, ensalada bat balitzan, desegin eta epelean jarri, bai? Zein Holaxe eta hau zabaldu ingo dugula. Eta barazkiak ere aprobetxatu egiten ditugu, porque egosita daude, eta
ze iruditzen zazu? Platazo. Hemen adibidez, oztin pixka gehiago botako diogu gordina, bai? Azkenen ohituta gaudelako ensaladak eukitzea olio hori eta bisitasun hori. Eskabetxearen ura aprobetxatu dezakezute, baita ere, atontzeko eta alinatzeko entsalada. Eta ja daukazute gainera, orain ja beroa egiten hasten den egun hauetan, derrepenteko bero hauekin dizkiu, Zatezula, ama, zer da hau? Ja, gozeik ez daukula. Egun horietan hau da, bikaina. Holaxe? Venga, eta hau, eraman hauntza. Eta beste platerean, egingo duguna da, tostada moduan jarri, porque hau aperitibo ikeragarria izan daike, bai? Orduan hau, nola arantzaik ez daukan ze aitziberrek ja arantzak guztik endu izkio, guk hau tostada modura jarriko dugu. Ai ama, eskezak kusi da gutxi. Hau erditi moztu, holaxe jarri, eta barazkitxo batzukin. Zuek gustoko balin badezute hemen beste zeo zer ipini, zuk ze jarriko likuzu, honi adibidez. Okurritzen zazu? Zuk arraia zen bajatezu? Langostinuak. Langostinuak? Behi da, adibidez. Langostinu batzuko la saltea hauta, Bai. Ze ondo, bai, ikustatzen zait. Nik adibidez gaztare jarriko niok. Nik gaztadane jartzi, oto iregie da, Baina gazta pixkatola, ez dakit, ez? Ez dio pegatzen. Txasua, ez? Bai. Baina adibidez, pateak eta ikeia mejilloiakin eta gazta freskuakin. Claro, ez que zaigu okurritzen, baina ez pentsa, leike. Ez da hain gauza deskabilatua. Bueno, nik abitetzen bitartzen horrei olio txorrota da botako jozu. Bukatzeko haitzi behar. Hori da. Eta guk hemen ja, gure berdelaia prest daukau. Ikutxu marinerua emateko, gogoratu zuek arraindegira zoaztetenean galdetzea, ze oire importante izango da Aiziber, zein dezaket nik orain honekin edo beste urakin? Errezetak ematen duz beti. Ikusten, eske konfidantzazko arraindegi batera jutea hoxe dauka baita ere, ezta? Aitzi? Gertutasun hori, ezta? Eta gero oso posgarri xadala. Bai? Zatia, haitzi probauraren rezetia zoragarri xa. Eske hori da, kozineruantzako ere hoxe da. Guk eak uste izuegu, eta gero zuek etxen egin, eta nola gehatzen zate? Bikain zuek, eta gu, pozpozik. Orduan, gaurkoan, berdela eskabetxia, aitzi bergaunakin. Eskatzian beti dena, ona? Oan proben berko dugu, da? Bai, noski. Bueno, tenore hartu eta gu jatea goaz. Oso ondo. Hala, urrun arte, eskerrik asko.